Geometrian laugarren helburuan gaude, espaziometrikoan eta distantzia kalkulatzen. Eta kasu honetan, laugarren kasura pasatzen geha zuzen batetik puntu baterainoko distantzia nola kalkulatzen den ikustera. Kasu honetan orduan daukaguna izango da zuzen bat, erre zuzena, eta bere kanpo dagoen A puntu bat. Bi horien arteko distantzia kalkulatzeko egin beharko duguna izango da A puntuaren proiekzio ortogonala bilatu zuzenaren gainean. Nola egiten duen hori? Horretarako pi plano bat behar dugula, izanik pi plano hori perpendikularra zuzenari. Orduan, VR eta NP berdinak edo proportzionalak izango lirateke, horrekin pi planoa kalkulatu genezake, jakinik NP eta A planoa bilatu genezake, ero planoa eta zuzenaren arteko ebakidura egingo genuke, planoa eta zuzenaren artekoa, eta hor bilatuko genuke bere proiekzio ortogonala. Izango litzatekela hemengo hau. La prima. Orduan, hori ja kalkulatu ezkeo, ja badakigu dagoeneko konturatuko zinaten distantzia puntutik zuzenera izango litzatekela puntutik bere proiekzio ortogonalerainoko distantzi berdina. Eta hori kalkulatzeko gogoratu bi puntuen arteko vektorea kalkulatuko genukela eta horren modulua da distantzia. Emaitza izango da planotik punturainoko dagoen distantzia.